Zuria kontzertu errezitaldi bat da, Jose Gartzelen poemetatik abiatzen dena, eta hori batetik, bestetik, ba, Bidertzean eta Metro Kuadroka taldeen arteko ba, elkandan bat. Nola berztu behar zuria enkargu modura sortu zen, Jesus Hartze elkarteak Bidertzeanekin kontaktatu zuen, ba, Jose Hartzenen poemekin zeo zer egiteko asmoz, Jesus Hartze elkarteak urtero antolatzen du Jesus Hartzenen omenez kulturaste bat, Usurbilen. Eta berez, behin bakarrik egin behar genuen zerbait zen, Bidertzeanek esperientzia handia dauka beste poeta batzuen testuak musikatzen eta bueno, bas, ba, beraien gana jo zuten horregatik, ba, oso aproposak zirelako horrelako lan bat egiteko, eta beraien gure gana jo zuten bazekitelako ba, uhartze ezagutzen genula, ba, genula harreman bat berarekin, ondo ezagutzen genula bera eta bere poesia, eta hortikan hasi zen elkarlana, eta bueno, ba, lehenengo aldia zen elkarrekin lan egiten genuna, eta topatu bat izan genuen modua, ez, baina nahiko erraz etorri zen. Eta bueno, azkenean saiatu gara bakoitzaren estiloa errespetatuta eta batez ere Hartzenen testuen arima hori ba aintzat hartuta, ba guretzat ere gozamenezkoa izan daiteke ba emanaldi mota bat sortzen, ez? Ba Bidertzean hor dago bere estiloarekin, Hartzenen poema musikatuta, zazpi dira denera musikatu dituzten poemak eta gu saiatzen garena da Hartzenen poemak dramaturgia batea eramaten nola baita, ez antzerki puntu bat emanez. Ekateleak mende direnetik, bai, idatzenik, ez ordea aditzera emanik. Kolore oro hor, zuripean, hitz guztiak hor, isilean. Entzutea, baina entzuteke, agertzea, baina agertzeke. Ba, bueno, giro polit bat bitaldeen artean, eta bueno, esan bezala behin bakarrik egitekoa zen, oso harrera ona izan zuen, emanaldiak. Horren ostean etorri ziren beste aukera batzuk, emanaldia errepikatzeko, eta bueno, ba, egin ahala, normal izaten den moduan, ba, juntzan forma Hartzen, juntzan erritmo bat Hartzen, eta horren ari da, emanaldiak egin ahala, ba, bueno, etorri zen azkenean, ba, DVD-a egiteko proposamena ere, ez? DVD-a egiteko proposamena ba, Jesus Hartze elkartearen beren eskutik etorri zen eta Usurbilgo udalaren eskutik elkar argitaletxea sartu zen proiektuan ere ba azken batean Hartzenen poemak bereik argitaratu dituzte eta guztien implikazioari esker egin zen DVD-a eta horren arira ba, emanaldi gehiago ere, ez? Gorrak begia belarri, itxuak belarria eta eskua begi, mutuak eskuak mi, eta begiak iz, gorrak begia belarri, itxuak belarria eta eskua begi, mutuak eskuak mi, eta begiak iz, gorrak begia belarri, itxuak belarria eta eskua begi, mutuak eskuak mi, eta begiak iz, gorrak begia belarri, itxuak belarria eta eskua begi, mutuak eskuak mi, eta begiak iz. Itxasertzeko arkaitzen